Esan dut, sarritan esaten dut, Getxo modernizatzeko prozesu bat eta murgilduta gaude eta alde horretatik denok dakigu moduan bai ekipamendu kulturalak, sozialak, ekonomikoak eta kirolarroan ere hor apostu potentia ditugu, baina prozesu horren barruan ere nik esanduko nuke gure gune berezien berritzeko prozesua, eta nik uste dut aretako moi honek esparru edo gune horietan sartuko lukela dudarik gabe, ezta? Eta alde horretatik, inbertsio oso potente bat jarri dugu moi hau berritzeko prozesu horretan, 2.300.000 eurotako inbertsioa, eta nik uste dut azken batean baserriko zoragarri bat geratu dela, hor pavimentu berri bat jarri dugu eta erakargarri bat, iluminazioen aldetik 89 puntu sartu ditugu, beraz iluminazioen aldetik iluminazio gehiago sartu dugu paseileko hau erakargarria egiteko gauean ere eta baita ere seguru egiteko, bidegorria berriztu egin dugu, gero farola berezi batzuk jarri ditugu hemen aretako hondartza honetan, eta azken batean baita ere mobiliarioa berria da, bankuak eta bar, eta azken batean nik uste dut paseileko zoragarri bat geratu indela guztion gozamenerako eta berarekin gozatzeko eta pixkat oxigenatzeko. Azken batean denok dakigu zen maitatua den paseileko eta nola gure auzokideak nola baloratzen duten azken batean eta nola erabiltzen duten.